Sukalherrian saioan osasunari garrantzia handia ematen diogu bai. Jatekoali nola ez, eta baita ere gainuntzeko guztiari. Gaur zoru pelbikoaz hitz egingo dugu eta horretarako Junkal Alzugarai etorriko da eta ikusiko duzue zenbat ikasiko dugun. Bai, fisioterapeuta da eta honetan aditua. Kaixo lagunak, eguerdion eta Junkal, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo. Bai. Bueno, fisioa zea, ere baizea aditua sexologian, eta gaur zoru pelbikoa buruz hitzitea gatoz, ezta? Hain garrantzitsua dan zerbait, eta astuta dakaula, arazoak etorri arte askotan, ezta? Hori da. Kudeatu inbiar da, ezta? Bai, eta bai. aholkoak emango dizkiguzu edo nundik noa ibiliko geha? Bai, noski, horretan anator. Vale. Eta gero ere bai, ekarri ezu hor alu berezi bat, ezta? Zuk indakua gainea, ezta? Bai, eredu anatomiko bat da, Vale. bulba eta vagina hiperrealista baten erreplika bat da, eta da lehenengo aldiz munduan horrelako zerbait sortzen dena. Eta zeharrarua, bai sexologian edo bai medikuntzan olako iketze hola, ezta? Bueno, arraroa ala ez, Ja. Ze emakumeon osasuna, bueno, orain hasi da armairutik ateratzen eta plazaratzen, baina orain arte estandar guztiak maskulinoak izan dira, eta orduan, bueno. Ja, eta hori batezun kaxa batutan zehola, eta etzalateatzen, eta ze garrantzitsua den ateatzea, ezta? Bai. Zukalden zemuz moldatzea? Oso ondo. Oso ondo? Bai. Vale, eta gordinikan arraia hola gustatzen zaizu? Pilo bat gustatzen zait, bai. Ba, tartar bat ingo deu, ehundokua, aguakate beresi batekin, gero ikusiko zuen patata ajikin eba ingo deu, eta aldi berian, ba, asko ikasi. Adi lagunak, saio, beresia eta beharrezkoa datorreta. Bueno, lagunak eta Junkal, garatuko izuet pausuz pausu, tartarra biteko garaian, nundik noa biliko gehan. Beitu, hemen ikusten nengo zatea arrai berezi hau, berezia zeatikan esaten deten, zeatikan asko pentsatuko du egaluzia dela, ezta? Bai. Eta beste asko eskatuko ez, egaluzia ez bada izangoa, atun gorrilla, ba, ez da bat, ez da bestia. Aiba. Da monja, deitzen dio monja, eta normalen hemen pena da, zeatikan ezin dizuet erakutsi, egaluzia horregatik gaitze da atunuz ala lunga, daka egala luze luzia honeaino. Zimarroia, gatun gorrilla daka motxa. Eta honek mojak daka erdibideko egala. Eta gero begila nebain nabarmentzea, baina egalan da errexena nabarmentzean dana. Eta horren esango genuke, ba egaluzen eta zimarroian arteko arrain bat dala. Ez da, ez hain txurilla egaluzia bezala, ez hain gorrilla zimarroia bezala. Baina tartarrak iteko, marmitako etikiteko, eta berdin balio daneako. Eta honekin ingo deuna da, pusketa bat ateako deu, gordinean lauki txikitan ingo deu, eta tartar bat iteko, badakizu inberdu dela, ondo alinatu aragi hori. Aragi hori alinatzeko, ingo deuna da, tomatia lauki txikitan da garbi jarri, arrautzan gorringoa erabiliko deu, hemen dakau olioa sesamuana, hemen dakau mirin dala ardogozo bat, ez badakazue mirin, badakazue bertako ardogozoen baten txorrota botatzia, gero hemen dakau siratxa, dakau soja, eta liman birrindura botako jau. Hor, utziko ontzen momentu bat, eta gero plateran gainean jarriko deu, baina beste pare bat gauzan gainean. Hemen ingo deuna da, aguakate nasketa bat, arrautza egosiakin. Arrautza egosiko deu, aguakatekin birrinduko deu dana, lima pixka jarriko deu gatzan puntua, eta hori rehin da. Hemen esan dizutena aji piperra, da piper bat oso pikantea dela, baina ingo diona da pepitak endu, zatikan pikante gehiena pepitetan daka. Gero ze ingo deu, ba mamilla birrinduko deu, baino ja patata egosi jakin. Ingo deuna da patata egosi, behin patata egosita daunean piperren mamillakin birrinduko deu, baitaren liman ikutu emango jau, gatzan puntua, eta hor, bukatzeko ingo deuna da alioli bat. Dakau, ospina, baratzuria arrautza, olioa botako deu, alioli bat prestatuko deu, eta gero montaia ingo deu. Jarriko deu azpian pure patata ajikin indakua, gero ingo deuna da hemen guacamole dituko, osea da
aguakate berezi preparatua jarri, eta gainean ja tartarra jarriko jau, eta hoi gutxi balit, alioli pixka gainetik abotako jau. Ados. Bueno, bertxoa botata, lanin jarriko gehan, ni arraia garbitzen jarriko naiz, eta bestaldetik adibidez, deuna da, hemengo atea mamilla. Mamilla ateatzen gengo deuna da, azalaken du, gero, erditik moztuko zu, pepitak eraiken duko eskio, eta aragillakin txiki-txiki ingozu, bale? Eozein kezka galdetu, Emango izut nik hemen. Bale, derto. Xerra dakana, eta honekin oso ondo zurituko zu, bale? Bale. Ikusiko zu. Lixua danakin ez da hain ondo zuritzen, bak izue, tomate mozteko batutan labana ere kosta itala sartzia. Baina xerra dakanakin oso ondo zuritzen da. Karo, nik normalean egiten dudana pintxau lehenengo, eta gero ja sartu. Ba, honek nola xerra daskan, eta punta txiki-txiki jaskan ikusiko zu ze ondo zuritzen dan. Bale. Eta esan da, ningotena da, arraia garbitu, eta itzein behar deu. Hain garrantzitsua dan gaia, zoru pelbikoa, ez da? Bai. Eta esaten duen bezala, buen arte, hor kajoian sartuta geneukala, ez da? Bai, bueno, gero eta gehiago, hitz egiten da zoru pelbikoari buruz. Zoru pelbikoa da, pelbisaren justo bekor partean, oinarrian dauden muskulu taldea, eta ez bakarrik muskuloa, baizik eta, bueno, bestelako eunak ere, badaude. Eta normalean ama izan eta gero, bai garrantzia emoten zaio, emaginaren gana soaz eta, bueno, egiten dau kontrola, edo fisioaren gana bidali, baina normalean egia da, bestelako arazoekin eta horrela, ez diogula kasu handirik egiten. Garrantzia gutxi ematen dio, ez da? Bai, eta ez bakarrik emakumeok, Gizonek bai, dakau, ez da, zoru pelikoa. Bai, eta esaten zezuna, ez da, beti, azten geha ja, esaten duen, ez da? Cuando le hemos visto las orejas al lobo. Hori da. Ja behandu izateala, ez da? Bueno, a ver, berandu. Behandu inoiz ez da, no? Baina esaten duen, bai, gaur egun adibidez, erditu baina lehen, bai, ariketak iten dia, eta iten dia, ez dakit, hori entrenatu gero hobeto ibiltzeko, ez da? Hori da, prebentzioa funtsezkoa da, baina ez bakarrik entrenamentuarekin, Osea, entrenamentuarekin ere bai. Ze pentsatzen dugu beti indartu behar dugula, eta bideratzen ditu, osea, egiten ditugun ariketa guztiak horretara bideratzen ditugu, baina egia da lehenik eta behin, osea, lehenengo ariketak, nik bidaltzen ditudan lehenengo ariketak dira kontzientzia ariketak. Ze normalean zoru pelbikotik oso deskonektatuta gaude. Eta, Junkal, zein dia ematen ditun arazuak? Bueno, ezagutzen ditugunak igual dira txisa galerak, izaten da ohikoena eta igual entzunda daukaguna, baina egia da ere bestelako arazoak sortu daitezkela, adibidez harreman sexualetan mina euki, adibidez, edo min pelbiko kronikoa ere, gizonezkoen gana adibidez erekzioen arazoak, eta, bueno, bestelako galerak ere badaude. Txisa galerak dira gehien entzunda ditugunak, baina gero ere badaude bestelakoak ere. Kaka galera adibidez oso arazo larria da, askotan ez dena hitz egiten, jendeari lotxa ematen diolako, eta hori, osea, supersekretua. Ja, eta kiston... Hombre, arazoa da, ze gainera, ez da bakarrik osasuneko arazo bat, baizik eta gero soziala ere, badago jente pilo bat, ez dauela planik egiten lagunekin, familiarekin, lotxa daukalako. Lotxa daukalako, oigezingo zaiolako, edo minakin ibiliko dalako, ez da? Hori da. Eta hau guztiak iditeko, ze gauza dituzu, ze ariketa bialtzen dituzu, nola kudeatzen dituzu historia hauen? Bueno, lehenik eta behin, kasu bakoitza, aztertu behar dugu. Beitu, dituzu eta hau, honekin horreiten dezu, txak, eta ja pepitak ataz dituzu, bale? Bale, Jose Reza. Beitu, eta pepitak horiek, beitu, kendu goitugu, baina hemen jarri dituzu, bale? Bale. Gero ere plateran jartzeko polita galitzen diata. Perfecto. Eta osasun garriak ebai diata. Eta... Beitu, karo, kasu bakoitza, osea, pertsonalki aztertu behar da, ez? Baina egia da askotan posturarekin eta arnasketarekin, zoru pelbikoak ez du bakarrik lanik egiten. Lan egiten du ere gure diafragmarekin, gure faja abdominalarekin, lumbarrekin, ez? Eta orduan oso garrantzitsua da postura lantzea eta arnasketa ere bai, koordinazio bat egon behar da arnasketarekin, eta normalean presan direkin bizi garen, ez? Ez dio jaramon gehiagik egiten, ez da? Ez, eta oso arnasketa superficiala egiten dugu, normalean. Ez? Eta ohitu beharko ginateke... Sakonagoak itia.
Bai, eta diafragma mugitzeraz, ez dugu mugitzen. Eta orduan geratzen da... Bai, galditzen da hor ja, bai, muskuloa danak bezala, muskuloak lan Hori da. berdia, zeatik ez badia lantzen, gogortzen juten dira, eta gero bihar ditugunean, Hori da. ez du, ez daka behin elastizidadia, o behin indarrak eta behin Karo, historiak. eta gainera diafragma estutzen bada eta ez bada mugitzen, ez? Eragiten duena da, pisu extra bat gure Beraka. zoru pelbikoan. Hori da. Eta orduan hor sortzen dira arazorik gehienak. Hori izango litzateke nire gomendioa unibertsala. Gero ja, kaso bakoitza, aztertu beharko genuke, hori, pertsonalki, hori da, ezta? bai. Eta pertsonalki aztertzen dituzuenean arazoiek, zein dia arazo gehien ikusten dituzun lekuak, edo zein da akatz gehien sartzen dituen lekua? Ez dakit, pilo bat daude, baina emakumeengan gehienetan nik ikusten dudana izaten da daukagula tentsio pilo bat, zoru pelbikoan. Bizi garelako horrela, Helduta. guztiz, bai. Nolakoak izan behar dira laukitsuak, oso txikiak, ala... Bai, txiki-txikia, nola sartu berdeun atunakin batea, tartarrakin batea, hemen ingozuna da, bai, gogorpuntxo hauken du, bale. eta besti ingozuna da, aldezun txikiena. Vale. Hola moztu xerra finak eta gero lauki txikitan. Venga, ba. Vale? Erto. Hori, normalean aurkitzen dudana kontsultan izaten da, hori. Tentsio gehiegi, ez? Normalean pentsatzen dugu, lehen esaten duena, ez? Pentsatzen dugu indartu behar dugula, eta askotan egin behar duguna da, relajatu. Ja. Bai, bestela bukatuko dugu, gimnasioa juten dienak indartu, eta gero jata hola, karramarro bat bezala, eta egun berdeu, harin, fuerte, nik beti esaten dut, indarra lardu behar da, baina fleksibilitatea ere, bai, Claro. Bai. Batea jun behar dute, alegia, ez da? Bai. Ondo. Eta, hoiek, bai, ariketa hoiek iteko, nik sufizio izan da, pentsaten dut zurek gana juten diala eta elkarrekin iten dituzuela, horrela? Bai, ni oso zalea naiz, paziente, normalean ez bakarrik zoru pelbikorako, baizik eta orokorrean pazientea kamilatik ateratzen. Osea, kamila da parte bat, eta oso garrantzitsua, baina guk bizitza ez dugu kamilan egiten, kamila gainean egiten. Gauza pilo bat daude, gure inguruan, lehenengoa da gravitatea. Osea, zutunik jartzen gara, eta orduan lana ere, hori, baloratu behar dugu, kamilatik kanpo, ez? Nola, hori, ze funtzio daukan, kasu honetan zoru pelbikoak, kamilatik kanpo. Osa, nik uste dut hori super garrantzitsua dela ere, ez? Balorazio hori. Eta horretan gaude, eta nik uste dut hori dela joera orokorrean, fisioterapiaren joera hori dela gaur egun. Asko aldatu dira fisioterapeuta, nik adibidez, bai, nik zoru pelbikoei buruz ez naiz junfizioa, baina muskuluen kontura bai, eta egia esan, guen dela 22 urte ustez belauna puskatu nula, eta operatu zien, eta guain dela ezain beste berri operatu zien, eta desberdin tratatzen dira tendoiak eta muskuluak eta operatu eta segituan pizka moitzea, eta leheno eskaiola jarri, geldi, kanola, immobilizazio pilo bat, eta gero okerragoa zan, immobilizazio horrei buelta matia, zeneukana sendatzia baino, ez da? Claro, eske gorputza mugitzeko sortuta dago, osea, hori eta horrela ikusi behar dugu, osea, gorputza mugimenduan denbora osoan, eta geldi badago, arazo bat daukagu. Bai, igual gauza batzu soldatzen, olotzen nahi dira, baina beste batzu orduan ekilibrioa bihar da, ez da errekuperazio hortan. Eta ikusi izan da, azken azterketetan, nola ligamentuak eta horrela, hobeto, osea, errekuperazio hobea daukaten, bai, eta pisu apurtxu batekin, eta, bai, osea... Pasatu gabe beti bezala, dana neurrian, ez da, baino... Claro. Baina garrantzitsua da, osea, kontutan hartzean mugimendua, lehen dana zan reposo, ez? Dana zan immobilizazio eta reposoa. Eta martxan jartzen zeanean moitu ezin. Hori da, bai. Karo, bai. Bueno, Junkal, hemen, lehen dabiziko urratzak eman ditugu. Vale. Daka automatia ja laukitxotan, eta atunare, bai? Bueno, ni atunare txeuz, gau tuniduak dian danak, bate? Batzuk atuna esaten nien, jendeak atuna, batzuk gaur zuia deitzen dio atuna, bestia simarroia deitzen dio atuna, baina, bueno, nik tunidua ja prestatuta dakau, kasu hontan monja, bestalde tomatia, eta ingo deuna da lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea. Perfecto. Jurgiren gana jungo gea, eta Jurgi aditua da arraiak gordinen eta manejatzen, baino gaurkoan dator erreta mitikoakin. Guazen ikastea, eta guantxe gaude bueltan.
Bueno, jurgera egita nauzue, batzuk esetzen nauzue, ondori botxotik, txokoma lasperatik, eta nun gauz oin, ondorin dautxun. Zer da ondorin dautxu? Gure proiektu barrize, gure gastrotabernie. Eta bueno, gauz, hemen, Bilbo erdi zen, da, guazen barrurantza, aber guztoko badozue. Ondorin dautxun gauz, gure gastrotaberna barrize. Nun gauz, gauz Bilboko erdialdien. Da zer enjogu amenidi, bueno, gure ondori botxo, jatetxe barik, ididugu gastrotaberna bat. Zer da gastrotaberna bat? Purbet beste taberna guztietatik desberdintzen dana, pintxo eratan, rasinoatan eta ardoatan gure kasuen. Ez da orduan deku, purbet gure eskaintza zabala amengo auzotik oso ezberdine, eta guizen dut ja, alde zarretik orantza izan apurtxu bet, eta pertoko jentie purbet ezetzi, ez da? Niko harrera ona izen dugu indautxun, egiz izan, nipe bertone ikesin hauen eskolan, da orduan jendazko kezetzen ebamene goizen, da benetan oso posik hasi gara. Ze sukaldaritza motekin dugu, betiko lez, apurbete Asia eta Euskadiko erdi guni ez da, apurbete fusioa. Eta pintxoatan be, batzuk badiez apurbet fusiokoak, beste batzuk, nire guztetik atezenak beste pintxo mota batzuk, ez danak fusiokoak, eta gero ardoa pea apurbet diez berdinek, ez da, ardo ekologiko batzuk, bodega txikizenak, da meningo guzen platerak, geur, izango die, apurbet nire sukaldeko bi referente, eta berton gizen saltzen dizenak, así que espero gustuko izeti eta guazen ikusten nire. Gaurrengo guzen rezetak izango die, bustenen dinsume boniatozko edo patata gozozko puregaz, eta gero txipiroien saltza baltzagaz, alioliegaz, da gero barrubeteko duguz, ogi baltzak. Lehenengo eta behin, gure bustana, enjogu sukaldatu kitxi gora bera 4 ordu. Ardo gorrizegaz, salsa espainola atateko. Eta honek, guantun obleak, egin duzuna apurtxu bet, eskinetxueke bai, ze diferentzi da honekaz obleakaz eta jozanakaz, honek die, urune, ure eta gero arrutza apurtxu bet. Horraikiteki hau kolore apurbet horizkie. Bueno, gure guantun obleari oktogono forma montzagu, eta oin, ingo dugune da, bustana ja, gizatuta gero, barrubete enbier dugu. Joaten gara betetan, apurka-apurke. Zaitek aukeratu eta platera eikie. Haune platera eta azniaz, gitxigora bera 10-11 urte. Da gerostiko na, baina ezin izan doken du, da ondori botxon, daztaketan menuen beti goten da, zeren eta baten kendu gendun da jentie kejatu zan. Orduen ezin jekendu inoiz be. Truko bata atzamarrakaz, enbizu batagaz, basi emon. Erdikoagaz apurbe zarratu, eta goikoaz ja, eiken da, ardo botik izaten dalez apurbe holan goiko partie zarratu da, holan. Orduen, holan gehatzen zaku. Bueno, zeingo dugu oin honegaz, alde batetik, lurrin egoz gaioan, egozi bidoguz, 2-3 minutu. Asian oso tipiko atiebak izuez, dumplinek eta jaioziak, eta honek dinsumak, eta arrakastak izen dekon platera da. Bueno, badanadeko prest, boniato purie, espainola saltza eta gure dinsumek. Daoin faltazaku, enplatatzi, Boniato purie ipinen dugutzu azpikik, gero dinsumek ganetik, eta espainola saltza apurtxu bet saltzeztateko. Gure ondorin dautzuko kartatik, dinsumekaz aparte, dekuz jozak, korokeak, gure kroketa japoniarrak, nagetzak bebai, oiozko nagetzak, eta gero bi ogi ezberdin, ezta? Okela gizeuena eta txipiroiena, untxe egingo dugune. Bueno, hasiko gara bigarren rezetagaz. Zeingo dugu oin. Ogia, txipiroien tintagaz piketa dauena, da gero barrubeteta gure Euskadiko plater tipiko bateaz, ezta? Txipiroiek saltza baltzan da kipuletxoa ze potxeta. Alde batetik, gure txipiroiek eta kipulie bateratuko duguz, saltza baltza botako txagu, eta berotingo dugu apurtxo bet sartaginen. Eta beste alde batetik, gure ogi baltza sartuko dugu lurrin egoz gaioen, eta hau behitxiko dugu 2-3 minutu egosten, biguntzeko. Gure ogia idiko dugu, txipiroiak kipulatxoaz eta saltza baltzagaz barru bete, alga guakame apurtxo bet bingotza ganetik, sesamo zuria, tipulatxoa, eta alioli dadotxu bi. Honetik gaurko proposamenak, eta bueno, badakizue. Gure batzuez apurbete raseño diferentiek, pintxoak edo apurbete ardo diferentiek probeu, hemen gauzue, ondorin dautxun, gure Gazto Tabernan, Bilboko erdialdien, así que hemen egon etxauten. Agur, Joseba!
Aupa, Jurgi, idakakik eskua, eta nola indeken errez eta tradizionaletikan platerre arroiek. Besarka da hondi bat, eta jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu arazten. Gu gurian jarraitzeko, hemen atuna eta tomate esan dugu txikitu dugula hasieran, hemen dakau, guain ingotena da, hemen gozagaiak bota pixkat ontzen juteko, baitare, aguakatiana prestatuko dugu, betu, aguakate iteko, junkal emango izut hemen boltxo bat, Vale. emango izut hemen bi aguakatek, eta ingoituzuna da garbitu, mamila bertara bota, eta ikusko, oso pixkako rantzea balin bado, birringailuak birrintzen deu, baino testura goxo balin badaka, sardezkakin zan, bai, eta hola bere bai, ez da, bain puretxo bat bezala, hola, pusketatxoa topatuko ditugu. Ingotena da nik arrautza egosten jarri horri gehitzeko, eta patata egosten jarri, gero ere bai, ajian pure patata berexia egiteko. Vale. Perfecto. Eta, inberdeuna da, jarraitu mingaina ematen bai, Venga, vale. Bueno, Junkal, Bota. Zergatikan eta nola elkartu zinaten eta entzenuten nola esan, Hiperrealista. Hiperrealista. Bai. Hitzaitela teatzen. Hiperrealista hori martxan jarri. Ba... Zer behartzen nuen zatezun, bai behartzen dutela zerbait... Claro, osea, nik gaitik sortu nuen, egia esan. Ze nik kontsultan behar nuen alako zerbait. Normalean nik pazienteekin askotan berriro konexioa lortzeko, euren aluarekin konexioa lortzeko, ze badaude emakume pilo bat, trauma batetik datozela, ez? Eta, bueno, normalean erabiltzen duena izaten zen edo oialezko eredu anatomiko bat, edo gantxilozko eredu anatomiko bat, ala, bueno, masturbadore bat, gizonezko entzako masturbadore bat. Hori zen hiperrealistena, ez? Neukan hiperrealistena, baina ez gertatzen zen, heldu zala momentu bat, nik pazienteekin, ezin nuela hori erabili, ze alde batetik, pornotik etorritako ereduak ziren, ez? Masturbadore adibidez, eta bestetik infantilizatu egiten zuelako pazientea pilo bat erabiltzen banuen alako eredu anatomiko bat, ez? Eta orduan hasi nintzen bilatzen alako eredu anatomiko bat mundu osotik, ez? 2016an egon nintzen Chicagoko Unibertsitatean hitzaldi bat ematen, ez? Eta galdetu nien, oie, zelako eredu anatomikoak erabiltzen dituzue zuek eta holan. Eta garbitu alditut eskuak? Bai, noski. Bale. Noski. Eskerrik asko. Eta garbitu lasai asko. Eta, mi esker. Eta gero ere nire lagun batek lan egiten du Japonen, eta galdetu nion, mi esker. Eta ia Japonen alako eredu anatomikorik zegoen, eta, bueno, berak bilatu zu, ez dakizer, eta keba, ez zegoen. Eta zinintzen bilatzen internet bidez, tal, eta ez zegoenez, esan nuen, sortuko dut. Bai, eta nola sortzen dezen, nola azte zeolako bat sortzen? Zeatik, ez dakit, ni silikonazko gauzak eta hola sortu izan ditut batzuko, bakaizu zertako? Arrantzaitea guteko. Bai, Bai, vinilo batzuk, karo. molde batzuk erosten genitu nola moldetzo batzuk, eroste zian koloretako silikonak bezala urtu, eta aurrena urdina espin bota, gero metalezkoa, eta gainean brillantinagin. Eta gero amua jartzen zitaion, bai. Pentsate, holako zera, zuek indakoa da, edo nola garatu ez hori? A ver. Hori profesionalagoa da, ez da? Claro, bai. Eta delikatuagoa. Bai, eta moldea gainera izan zen nahiko komplikatua. Ez da bakarrik kanpotik ikusten dena, barrutik ikutzen den ere, bai. Osea, barrutik da vagina realista bat, dauzkan estruktura anatomikoekin, eta da, osea, ikutzen da uretra, ikutzen da pusika, cervixa ere bai, eta bai, ez da kanpo itxura, barruko dan, eta hori guztia zein due, edo nun prestatu dezu? Beitu, hasieran Bartzelonan egin nuen lehenengo ereduak, Bartzelonan egin nituen, nire lagun baten bitartez, nik kontatu nion neukan ideia, eta ez nekien non egin, eta lagun batek esan zidan, baitu, nik daukat lagun bat Bartzelonan, bera Madrilekoa da, baina Bartzelonan dauka estudio, eta berak egiten du eskultura hiperrealista eta zinemarako efektu espezialak eta horrela. Eta orduan kontatu nion neukan ideia, esan zidan, benga, aurrera. Eta ara joan nintzen Bartzelonara, hasi ginen proiektuari buruz hitz egiten, egin genuen casting bat, aluen casting bat, osea, nire galeria, argazkien galeria momentu horretan, zan nahiko delikatua,
Nola topatu zenun estandarra, edo nola... A ber, nola juntan kastin hori? Osa, nik nahi nuena zan ikustea superondo alde batetik struktura anatomikoak, ikustea ere asimetriak, adibidez klitoriaren lepoa ondo nabarmentzea, gauza horiek, ez? Gauza batzuk neuzkan superargi. Eta, azkenean ikusi nuen, kuadratzen zigun. Perfecto, ikusi zigun. Bat, eta esan genuen, venga, aurrera. Hori pertsonak bezala dira, danak daga desberdinak, azkenian, ez da? Hori da, ez da estandar bat, baina, bada bat, behintzat. Bai. Bai, eta horrela, aurrera eraman genuen, eta orain bai Bilbon egiten dugu, Bacon FX estudioan, eta, superposik nago horrekin, ze, Bartzelonara joatea frogak ikusteko eta zan, apur bat. Luze egitezan, ez da? Bai, eta orain, supererrez, Bilbora joan eta listo. Eta guain, bat indezu eta zuentzako bakarrik indezu, o guain banatzen dituzu, distribuidora da kasu balua banatzeko mundu mailan, edo nola modatzen, Bai, klaro, orain bai. Ze ona, ez da? Bai, hasi nintzen... 2022ko amaieran gitxi gora bera, abenduan gitxi gora bera, 2022ko abenduan hasi nintzen enpresarekin, eta, zenbat bota behar dut, zen ninabilon... Bai, lasai, nik horren erdia bota jotonea, eta beste erdia bota horrea. Eta guain, erdibitu, eta erdia nahi eman, erdia nahi botako jo, erdibitu, eta zukua bota pixka batik, eta pixka bestiai, bale? Vale, eta hortik aurrera, oso bezero diferenteak ditut. Batzuk badira zoru publikoko ofizioak, beste batzuk sexologoak, gero bai ONG-ak, unibertsitateak, gainera mundu osoan. Osea, lehenengo, heldu zenean adibidez, Monrealeko unibertsitatetik, nire bikoteari esan nion, Monrealetik idatzi dostien, nosaketa, Monreal, Navarra? Ba ez, Monreal, Kanada. Eta hori izan zen, ospatzeko momentu bat, del konpon, hori izan zen lehenengo bidalketa internazionala. Asiara ez. Asiara ez. Momentuz. Vale. Baina, bai, eta orain gabiz, Australiara bidaltzeko, Australiako movida, apur bat diferentea da, ze behar dituzu alako, baimen berezi batzuk, eta horrela, baina horretan gabiz, ze badaude hospital bateko ofizioak, superinteresatuta, horretan, eta, Osea, ni superposik, ze jarraitzen da, bai, aurrera, bai. Eta, zuri esaten duzu bezala, azkenean pila lagundu izu olako gai bate, esplikatzeko, ikutzeko, lantzeko, eta hori zinten duzu, adibidez, etortzen dan bezeruak beak ere berakin iten du lana, eta berakin ibiltzen da... Claro, nik normalean, bai, gehien bat, hori, sexu harremanetan arazoak dituzten pazienteekin erabiltzen dut, gehien bat. Eurak ez dira usartzen euren alua begiratzea izpilu batean, ez? Eta orduan, parkatu, Bota dutza tapur bat oneri. Vale. Bilai bota diozu? Bai. Vale, baitu, hau lagako deu. Eskede zuku pillo badeko. Vale, eta genukan, hau lagako deu bat, gero botatzeko pure pateta ipizka, vale? Eta ia lima batekin ingo deu guztia, vale? Claro, ze eurentzako da super zaila eta super deserosoa euren burua begiratzea ez izpilu batean, euren alua begiratzea izpilu batean, eta orduan eredu anatomikoarekin lehenengo hurbilketa bat da, bai, ikusi aldute, kanpotik, ez? Nolakoa den, eta kentzen diote beldur hori, ez? Eta lasaitu egiten dira. Eta, nik bai, kontsultan erabiltzen dut, horrela, baina imaginatu unibertsitateetan, masterretan eta horrela, ze erabilgarria den, ez? Ze, imaginatu, sartu behar badituzu atzamarrak, zure lehen aldiz bizitza osoan, eta ez duzugu praktikarik egin erresten du lana. Eta zizan behar, dakazu bat horrela ez dela ikusten eta bakarrikan palpatu inberdala, o badakazu beste bat irikita eta ikusteko eta esplikatzeko gauza bakoitza zer da? Ez, hori egon badago. Osea, klaro, korte hori badaude.
Bale, honen berezitasuna da kanpotikan, baina barrutikan daola, dana egin da. Sentitzeko, bai. Bueno, ni fisioa naiz, eta orduan eskuekin ikusten dut, ez? Eta horregatik igual sortu dutalako eredu anatomiko bat. Baina niretzako garrantzitsua zen hori, osea, sentitzea, barrutik ere sentitzea, eta ikustea, ba, bueno, zer dagoen hortik barrutik, arakatzea. Inori kalterik egin gabe. Norik hori ikusten dut, zean, nola da, Discovery Channelen, dago albaitari bat, ez dakit ezagutzen dezuen, eta horrek betir bai eskoa sartzen dio behiai. Ah, ja. Está de 2 meses. Está detrás nadi, zikutuko horrek, horre deseo zegolako, hainbierko gudan erakusteko, zeatik anik, takit etxian zure behiai inberdionak, eta zetu, ikasi, biharko, agiteko, ez da? Katxiz, lama. Dr. Paul, artista hauta da. Bueno, gurian jarraituko dugu gero xo, guain, elika eskolara jungo gea, han ikasten jarraituko deu, eta segituan gaude hueltan, patata egosita ongoa jilakin birrinduko deu, behitu hemen ja tartarra hau, halko genuen edo zerren gainien jarri horrela. Entxalada baten gainean, pure patata normal baten gainean. Gaur hau jarriko jo, baina hau da, prestatu duen mamila. Aguakat ere listuak hau arrautza gozia sartu behar diola, eta esan dakoa, laizter gaude hueltan, guazen elika eskolara. Eguerdion denoi, Jone Larrañaga naiz, eta gaurkoan ere hemen gaude elika eskolan, Hondarribian, elikadura nahasmenduen inguruan hitz egiten. Elikadura nahasmenduak gero eta ugariagoak dira edo maizago azaltze dira, eta gero eta pertsona gazteagotan edo nerabetan, inkluso aurretan azaltzen nahi dian trastorno batzuk dira. Egia da, gizartea gehien ezagutze ditunak anorexia nerviosoa eta bulimia nerviosoa diala, baina gaur egun askoz gehiago ezagutze ditugu. Adibidez, atrakoien trastornoa, elikagaien ekidite edo murrizketa trastornoa ere gaur egun oso ezaguna da, eta guk elika eskolan asko ikuste dugu patologia gastrointestinalekin asko erlazionatze dalako. Eta, esan beharra dago ere, badaudela pertsona pila bat diagnostiko konkreto bat izan gabe, hau da, elikadura nahasmendu diagnostiko batera iristen dian kriterio guzti horiek bete gabe, izugarrizko sufrimendua dakatenak elikadurakin edo gorputz irudiakin erlazionatuta. Lehendabizi garrantzitsuena izango da, azaltzea zer den elikadura nahasmendu bat, ze honen inguruan sinesmen pila bat daude, eta askotan ez dugu ondo ulertzen zer suposatze duen trastorno honek, bai? Hemen izebergan ikuste dugun bezala, goiko aldean azaltze dian gauza hauek bakarrik ikuste ditugu, baina hemen izebergean ikuste dugun beko zati hontan, askoz gehiago daola hori dena sortzen edo originatzen nahi dana, ez? Eta hemen azpian ikus ditzakeu, tristura, estresa, autoexigentzia, antsietatea, perfekzionismoa. Hori da benetan elikadura nahasmendu baten atzean dagoena. Azkenean pertsona batek, guzti hau gestionatzeko ez dituenean errekurtso nahikoak edo erramienta nahikoak, saiatze da goiko jarrera guzti hauekin nolabait sufrimendu izugarrizko bat sortzen nahi zaion egoera bat gestionatzen edo kontrolpean izaten. Egia da nutrizionistak papel garrantzitsu bat dakala elikadura nahasmenduan tratamenduan, baina hau dena tratatzeko psikologo bat behar degula. Lehendabizi azalduko dut elikadura jarrerakin erlazionatutako alerta seinale horiek zein izan daitezken. Alde batetik, pertsona hasi daiteke, justifikazio hori gabeko dieta bat aurrera eramaten, edo batian bere elikadura patroia asko aldatu dezake, bagian vegetariano edo vegano indala pertsona, edo bestalde hasi daiteke, janaria pixatzen, edo kilokaloria kontatzen, horrelako jarrerak izan daitezke nahiko deigarriak. Oso ohikoa izate da pentsatzea, karbohidrato iturriek, arroza, pasta, ogia bezalako iturriek izentze dutela. Hau gezurra da, edo baita ere urte askotan zehar gantzak oso kriminalizatuak egon dira. Orduan hasi daitezke pertsona hauek ere pentsatuz gantzoiek izentzen dutela, gantz iturri ezberdina, fruitu lehorrak, azeitunak, aguakateak, beraien elikaduratik murrizten edo ekiditen. Baita ere agertu daiteke, eta hau etxean ikus daiteke agian nabarmenena, elikadura jarrera arraroak azaltzen diala. Batian pertsona haste dela, askoz motelago jaten, normalean etzanean bere erritmoa, jateko erritmoa. Edo hasi daiteke, platerean, iskinean, janaria uzten, edo zati oso txikiak egiten, edo baita ere janaria nolabait eskutatzen, ez jateko helburuarekin.
Eta baita ere pertsonak azaldu dezake denbora guztian janariarekiko izugarrizko kezka, ez? Galdetuz zer dagoen bazkaltzeko, zer dagoen afaltzeko, zer gizentzen duen gehiago, nola sukaldatu edo prestatuko dan elikagai hori, eta askotan gero, bajanda geroko errodun sentsazioak azaldu daitezke, eta askotan konpentsazio jarrerekin erlazionatutakoak. Atrakoien trastornoa ere gero eta ezagunagoa edo ohikoagoa da, gure kontsultetan behintzat, eta hemen oso garrantzitsua da ere desberdintzea zer den atrakoi fisiko bat eta zer den atrakoi mental bat. Atrakoi fisiko bat zer izango litzateke? Hasi daiteke frutarekin, gero saltxitxa pakete bat jan, gero gominola pakete bat jan, gero txokolate tableta bat jan, eta atrakoi mentala izan daiteke arroza edo ogia bere elikaduratik murriztuta edo ekidinda izatea, eta egun batean, arroz platerka bat jaten duenean, izugarrizko errodun sentsazioak sentitzea, atrakoi fisiko bat emango balu bezala. Oso ohikoa izate da ere pertsona hauetan, body checking deitzen dana aurrera eramatea, hau da, denbora guztian kontrolatzen egotea, baien gorputza aldatu dan, haunditu dan, edo txikitu dan, edo eskaparatetan behiratzea, edo ispiluan denbora pila bat pasatzea, bai? Baita ere ohikoa izate da, pixkat isolatze soziala gertatzea, ez? Depresio eta antsietateakin erlazionatze dian trastornoak dialako, orduan, pertsona tristura edo antsietate egoera handian sartu daiteke, eta horrek eraman dezakela isolatze sozial hortara, ez? Alerta seinale izan daitezken portaera ezberdinak azaldu dizkizuet, baina ez du esan nahi, pertsona batengan bat edo bi azaltzeak trastorno hori garantizatze digunik. Aztertu beharko litzateke asko sakonago, pertsona horren jarrerak zein dian, sentimenduak zein dian, pentsamenduak zein dian, eta edozein zalantza baldin badakazue, hemen gaude Elika Eskolan, Hondarribian, zuei laguntzeko prest. Eskerrik asko. Mila esker Jone, eta egia esan zenbat ikasten deun beti zuekin. Eta egia esan hori. Gauza bat, obigatik esan dugun bezala ez trastorno ez dakau, ez larritu, baino bai ondo kudeatu behar deula, eta bihar badeu, espertuen ganagun eta ondo kudeatu, Kontuz influencerrekin. Oso kontuz. Bai. Bueno, eta gu hemen gurian nahi gea. Beitu, patatanik hemen zuritu eta sardezkakin zanpatzen nahi naiz, ajia birrinduko eta olioakin da lima pixkaketik bertara bota, eta hemen aguakatei da arrautza botatzen egozia junkal. Gabiz. Gerengo dugu, alde batetik hor, prestatuko dugu, alioli junkal, maionesa prestatzeko, indezu sekula ez da? Bai, ikain. Aspaldi ez, baina Aspaldi ez. Bueno, jarriko izunik hau zurituta, eta horrengo zuna da, gero ospina arrautza baratzuriak gota, eta olioakin ligatu, eta gatzare bai botako jo, bale? Bale, derto. Venga, zure kontu, eta nik esandako hainberden hau birrindu, eta gero montaia, gauza gutxi. Bueno, ekarri dezu hor itziten egon gean alu hori, eta liburuare bai ekarri dezu. Bai. Muizuelo pelbiko. Hori da. Zuk idatzitakoa da? Bai, nik idatzita eta ilustratuta. Bale, jope, ze ona. Bai, egia esan animatu nintzen horretara, Osea, ez nuen topatzen, garai horretan, gaur egun badago informazio pilo bat eta sareetan ere bai, baina nik idatzi nuenean publiko orokorrarentzako etzegoen alakorik, ez? Ez egoen olan informazio errezik, zen ikusten oso garrantzitsua dela tresna errezak eukitzea. Argi eta garbi, bai, informazioa... Ez mareatzeko asko. Hori da, bai, sareetan eta horrela badaukagu informazio pilo bat, baina ez dago ordenean, ez dakigu zer den egia eta zerrez, ez? Komentantzen genuena kontuz influencerrekin. Gauza, bera, nik nahi nuen informazio argi bat eukitzea nire pazienteek, eta, bueno, eta 2015an idatzi nuen Muizuelo pelbiko liburua, eta ilustratu ere bai, zepilo bat gustatzen zait. Irudiak egitea eta marrastea eta horrela, baina ez dut sarri egiten eta horregatik animatu nintzen. Akuarelak hartu eta boliak hartu berriro eta bai. Eta zure referenten bat eukide zure bai mundu honetan, pentsatzen de baiet, ez da? Bai, pilo bat ditut eta gainera niretzako gaur egun ja lagunak dira, baina garai horretan izan ziren nire irakasleak eta nire maestrak, alde batetik Laura Calzado, niretzako dela, bueno, Espainia mailan eta Europa mailan onenetarikoa, zoru pelbikoan,
Gero Ascension Gomez bebai, bera dela emagina eta sorupelbikoko ofizioa, dela beste referente bat, eta niretzako, izan ziren nire irakasleak, lehenengo momentuan, eta gaur egun dira nire lagunak, eta superposik nago horrekin, ere. Bai, ze ikasten jarraitzen dut, Eta liburu hau, ere bai da pixkat pentsatuta profesionalentzako, edo ja... Ez, egia esan profesionalentzako superlabur geratzen da, Ja. Bai, orokorrean emakumentzako zuzenduta dago, hori bai, emakumen zoru pelbikoari buruz hitz egiten dut, eta esplikatzen hori zer den, hori nola eta nola landu dezakegun, tresna errezak beti eskainiz, ez? Bai. Eta nun dago eskuragarri liburu hori, edo nun topatu dezakeu? Autopublikazioa denez, badago liburutegi liburudenda batzuetan, ez? Baina, eskatu daiteke zure konfidantzasko liburu dendan. Eta, aloa eredu anatomikoaren web horrian ere eskuragarri dago, aloabiorekin.eu webgunean, eta, eta hortxe daukagu. Parkatu, zer egin behar dut, blokeatu naiz. Bale, lasai, beitu. Hau, jarri berdeu, hau listo dakau. Bale. Hemen bota beharrezuna da arrautza. Bai. Hor dakau baratzuria. Bale. Botako zu txorrota txiki bat ospinana. Txikia, bale. Gio botako zu gatza pixkat. Bai, eta olibakin ligatu beharrezu. Bale, perfect. Eta ni hemen nahi naiz, beitu, Earra saltzen duna pure patata earra. Zelako pikante ongoa, baino. Bai. Pikante gustatzen zaio nantzako. Niri bai. Oso, no, pikante salia zea. Bai. Eta zu, adibidez, elikadura aldetikan eta, adibidez, beti gorputzeko atal guztiak elikaduraen bat gomen izaiez, adibidez, zure publikoantzako, edo historia hoedarentzako, gomendatzen dituzu bai elikadura batzuko beste baino, batzuk ekidin behar dia edo? Hombre, ni ez naiz horretan aditua. Baina egia da zorupelbikoak daukala kolagenoaren parte oso garrantzitsu bat. Eta orduan, hori pospartoan eta horrela, errekuperatzeko, ondo legoke kolagenoan aberatsak diren elikagaiak hartzea. Eta orduan, hori gomendatzen dut. Osea, beitu, gure amumek eta holan esaten zuten, ez? Ezur salda jatea, erditu eta gero, eta nik uste dut bueltatu garela horretara apur bat, Zo zergati izan alegila, ez da? Hori da, kasu egin behar dutzagu askotan, aintzinako... errezete, eta itezuen egin, eta zergatik itezuen. Hau, sasoi honetan honegatik, eta... Igual askok igual etzekin zergatik, baina itezuen biharregatik edo. Bai. Eta ona zola, seguro, hori nire beti esaten du, babarrunak eta asakin da, mateu, zeratik asakin da. Esaten zuen, babarrunak asakin jaten badia, asko zobeto harrapatzitugula, bai bere propietate guztiak, nutriente guztiak eta bar. Ez ziala gauzak iten, ere bai izan, askotan zeona zeolako, ez da? Claro. Baina gero ere bere gauzak ebazka, Bueno, hemen, beitu, azpin, pure patata ajiduna, guain hemen aguakatia arrautza egoziakin, guain hemen gainean jarriko jo monja, egaluzi halko izan edo egagorriare bai. Bueno, eta zuk, nondakazu kontsulta? Nik Gordesolan daukat kontsulta. Bai, han bizi naiz, orain dela 18 urte, han bizi naizela, eta hortxe dekot kontsulta, oso herri txikian, baina oso gustora ere, oso lasai bizi gara hor. Eta ni pentsatzen deteke, alboutako herritakoak eta Hiriburutik eta dana jungo zaizkizula zure gana, ez da? Bai, leku askotatik etortzen da jendea, bai. Leku eharra Gordetxolan goratzen, hain nuri historias abokados ene bai bilin, izan handikan, bai. Bueno, Junkal, eta zein da zure etxian, falta zindan elikagaia hola egun berezi batian, edo baskari berezi bat, no? Etxeko baten zoriona dianian, no? Ez dakit. Batzuk beti urda espliko, opatia, o bestiak ez dakit, antxoiak, eo... gure etxean gazta. Gazta, vale, gure etxean gazta. Bai, super gaztazaleak gara etxean. Aukera ona. Hori egunerokotasunean, ez bakarri... Eta gazta zezeatik, etxe batutan edoten da hor, hasirakotan, beste atutan postra gisa, negia zen, ni namagina erreban etxea juten naiz, eta sarrerakotan beti dago gazta eta... Bai, gu normalean sarreran, bai, normalean bai, baina askotan ere postre moduan pi bat usaten jaita, bai. Gure bai horretea ziren, da batzutan paposostean jo gelditzen denean, jarraitzen du. Home, garo. Bai. Ona. Bai. Bueno, Junkal, azteko eta behin, mi esker retortze batik, mi esker zeuri. Mi esker, arazo honeki hauekin ibiltzegean jendiantzako,
zenba laguntzen dezuen, eta zer beharrezkoa dan, eta esan dezun bezala, leheno etxiko kajoian gatzezian, eta guain zer garrantzitsua dan, sozidadean olako gauzak eta entzutia, eta bihardunei laguntzia, ez da? Eta gila esan, etxe askotan daudela olako historik, eta gero pentsatzen dugu, gurian bakarri daudela. Epala! Buah! Earra indiu gaurkoan. Buah! Bueno, ingo deuna da, alioli pixka gota horrela, eta honei falta zaiona da, perexi pixkat, koloria emateko. Bueno, lagunak, eskerrik asko zuei horreoteatikan, eta hementxe gelditze gagu tartarra jan, eta gaur egun ikusten. Eskerrik asko, Junkal. Zeuri! Aio, lagunak.